Kaixo, Unai Zamorano naiz ni, eta gaur ekarri dizuet tonifikazio klase bat, bai? Presto ere? Goazen! Oso ondo, erabili beharreko materiala, mangil bat eta bi mankuerna, bai? Bost ariketa egingo ditugu, bale? Bost ariketa, mankuernakin eta makilarekin. 3 bider 10, bai? 3 serie, 10 errepikapen, bai? Serie eta serie artean, 30 segundoko atxedena egingo dugu, bai? 20 minutu inguru egongo gara ariketa egiten. Así que... Prest? Oso ondo, leheneko ariketa. Bular aperturak. Hemendik, honea. Bai? Bai? Oso ondo, 10 errepikapen, 30 segundoko atxedena. 10 errepikapen, 30 segundoko atxedena, eta beste 10 errepikapen, bale? 3. Venga, prest, 3, 2, 1, goazen! Bale, oso ondo, 30 segundoko atxedena. Berriro, berdin-berdina, bai? Hemendikan, gora. Hemendikan, gora. Eta gora juten dianean, bai? Bularra estutu. Bai? Eta hemen, estutu. Bale? Venga, prest, 3, 2, 1, goazen. Bigarren seriea. Hemendik, honea. Bai? Eta goran estutu. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Eta 10. Ondo. Venga, 30 segundoko atxedena. Azkeneko 10, bai? Oroitu, hemendikan, honea eta hemen gaudenean, bularra estutu, bale? Azkeneko 10, eta ariketa zaratzen dugu, bai? Tonifikazio saio honetan. Venga, prest, 3, 2, 1, goazen! Zazpi, 8, 9, eta 10 oso ondo bularrarekin bukatu dugu, ja. Oso ondo, hurrengo ariketa makilarekin egingo dugu, bale? Bicepsa landuko dugu, bai? Belauna pixka bat tolestuta, pixka bat, bai? Pixka. Hemen, bai? Bizkarra zuzen, ez dugu atzera eramaten, bale? Mugimendua, hemendik, honea. Bale? Bale, 3 10 berriro. 10, 30 descanso, 10 errepikapen, 30 descanso, eta bukatzeko beste 10 errepikapen, bale? Goazen! 3, 2, 1, goazen! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, oso ondo. Bale, 30 segundoko atxedena. Makilatzeko garaian, bai, sorbaldaren alturara gutxi gora bera, bai? Ez hemen,
eta ez da juntu, bai? Pixkat, zuek ikusi sorbaldaren alturera. Bale? Venga. Venga, 5, 4, 3, 2, 1, guaz! Lau, 5, 6, 7, 8, 9, 10, descanso oso ondo. Bale, azkeneko 10 gelintzezkigu, bale? Oroitu, belaunak pixkat tolestuta, bizkarra zuzen, bai? Eta besoak sorbaldaren altuerara, bai? Eta okondoak gorputzari itxekita, bale? Venga, prest, azkeneko 10, 3, 2, 1, guazen! 6, 7, 8, 9, 10, oso ondo. Bale, urreparik eta berriro makiarekin, bai? Orain, trizeps landuko dugu. Orain arte, bularra eta biceps landu dugu. Bai? Orain, tricepsa. Urreparik eta berdina, besoa sorbaldaren altuerara, bai? Eta atzera. Eta bendikan, goruntze egingo dugu, bai? Hemendik, gora. Hemendik, gora. Hemendik, gora. Bai? Oso ondo, berdina. 3 bideran. Bale? Venga, prest. 3, 2, 1, guazen. Lau, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Bale, oso ondo, 30 segundoko atxedena eta berdina, bai? Gora. Venga, besoak, beti bezala, bai? Nahi balin badezute pixkat tolestuta, bai? Eta gora. Venga, prest gaude? Bigarren hamarkada. 3, 2, 1, guazen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bale, perfecto, azkeneko 10 gelintzezkigu, bale? Bulora ikutu dugu, bicepsa ikutu dugu, tricepsa ikutzen ari gea. Ondotik, sorbalda eta bukatzeko hankak, bale? Venga, prest gaude, azkeneko 10, berdina, bale? Venga, 3, 2, 1, guazen! Zaz, zortzi, bederatzi, eta 10. Oso ondo. Nina nekatzen hasi ez pixkat, Bale, urrekorik eta mankurrak beharko ditugu, bai? Besa, landuko dugu urreko muskuloa, sorbalde izango da, bale? Elebazio lateralak egingo ditugu, bai? Biak batera. Bale? Berdina, 3 biderrama, 10 repikapen. 30 deskanso, 10 repikapen, 30 deskanso eta bukatzeko beste 10. Oroitu, igotzeko garaian, ez dugu sorbalda gora pasatzen. Hau ez, bale? Eta hau ez da, bai? Sorbaldaren altuerara, gutxi gora bera, bai? 10 repikapen. Guazen, 3, 2, 1, guazen! 2, 3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso ondo. Postura oroitu beti bezala, pixkat tolestuta belaunak. Bai? Bizkarra, zuzen. Bai? Eta hemen. Bai? Ariketa hau pixkat komplikatuagoa da eta zailagoa, Baina, bueno. Guazen. Prest? Presta mar. 3, 2, 1, da, le. Zortzi, 9, eta 10. Oso ondo. Oso ondo. Neria gorputzaia kargatzen hasi zain ja, Espero dut zuek ere bai. Eta izabetan astea, behintzat. Entrenamendu hori pixak. Oso ondo, azkeneko 10 gelditzen zezkigu, eta bukatzeko hankak. Bale? Ben, prest? Guazen. 3, 2, 1, guazen. Bederatzi. Eta 10. Bale, oso ondo. Bale, bukatzeko kuadrizepsak landuko ditugu. Bai? Berriro ere, mankuernekin. Esplikazioa. Hankak belaunaren, hankak sorbaldaren altuerara, bai? Ez hemen, eta ez hemen. Sorbaldaren altuerara. Bai? Mankuernak hartuko ditugu. Zer egingo dugu? Jaitsi, sentadilla bat, eta igo, sentadilla bat, pisuarekin. Bai? Izatere kurri atzera, bai? Bera. Bai? Bizkarra alik eta zuzen, ez aurrera. Bai? Zuzen. Bukatzeko beste 10, 30 deskanso, 10, 30 deskanso, eta 10. Bai? 30 errepikapen, 3 bider 10. Guazen. Lehenengo 10. 3, 2, 1, guazen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Bale. Oso ondo, bukatzen godeia, Bi 10 godintzen dugu. Estiratu pixkat nahi balin badezute, bai? Eta entrenamendua bukatzerakoan ere bai pixkat estiratuko dugu, bai? Bueno, prest? Ben. 3, 2, 1, guazen. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eta 10. Oso ondo.
Hangan ez dian ere fuerteak eta ja, minutu azkar, Bale, azkeneko amarrak eta estiramenduak, bai? Eta bukatutzat ematen dugu entrenamendu tonifikazio hau, bale? Espero edo dut izatea, eta gustatu izatea, eta etxean kaina ematea. Bueno, azkeneko amarrak, oroitu, mugitu etxean. Hanka, sorbalden altuetara. Bai, besoak pixka separatuta. Eta guazen azkenekoa, 3, 2, 1, ja. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, guazen bi errepikapen. 9, guazen azkena. 10, oso ondo, estiramenduak. Oso ondo talde. Bueno, bularra estiratzen dugu, bai? Pareta bat ondoan balin baizute, bai? Besoa atzera bota, eta gorputza aurreraka. Bale, aldaketa. Bale, bicepsa pixkat, bale? Mendikan hartuko dugu, eta bera. Espero eta asko gustatu izatea, klase hau tonifikazioa landu dugu pixkat, bai? Aldaketa. Nahiko motza da, baina intentsitate altukoa, bai? Muskularki lan egin dugu. Oso ondo, tricepsa. Mendikan, atzera. Bale, aldaketa, bestea. Espero egun hauetan etxean mugitu izatea eta mugitzea, bai? Eta entrenamendu hauek egitea oso ondo etorriko zaizkizu eta oso ondo. Eta bukatzeko, quadricepsak estiratu ditugu, bai? Hanka bat eta beste hanka. Ikusi ez dute, bi mankuerna eta makil batekin egiten aldiren gauzak edo aurrera ateatzen aldian entrenamenduak, bale? Aldaketa, eta makil bat denok dakagu. Duan ariketa asko egiten ditugu. Oso ondo, bueno, hau izan da guztia, espero disfrutatu izatea, eta hemendik ikusiko gea, bai? Oroitu, mugitu etxean, animo!